Kaixo, Matxo, egunon. Nagore solatzen az, gurutzetako fisuren taldeko ziru jaua. Lehenengo eta behin, zorionak, potxola da bat da, aiora. Eta, bueno, eba duzu pizkat azalpenarekin hasiko gara. Normalean, Espainia eta Osabaiko fisura, Arabateko fisura dutenean, hainbat interbentzio egin behar ditugu. Lehenengo eta behin, Espainiaren gaineko ebakuntza egiten dugu. Horretarako, jaiotzetik egon batzuetara jartzen dugu euskarri antzeko bat. Horretan datza esparadrapu eta gantzo antzeko bategaz. Hau da, bitarteak, Espainiaren bitarteak, ez uzentzeko eta baldintza honenetan ebakuntza egiteko. Hiru hilabetetik aldera egingo dugu lehen ebakuntza Espainia. Espainiaren gainekoa. Zergatik hiru hilabetetan, ze pisu nabarmena behar dugu, eta pizkat, umea garatzeko, hiru hilabeteko epea normala da. Hiru hilabetekin egiten dugu ebakuntza, pizkat inpaktu estetiko hori, pizkat gutxiago jateko. Orduan, bi egunetako ingresua da normalean, eta ez da bat ere mingarria. Pizkat deserosoa da, ze Espainiaren gainean ebakuntza egiteaz aparte, sudurrean bai egin behar dugu pizkat moldeak eta kartilagoaren gainean indarra. Horrez gain, posoperatorioan konformadorea jarri behar ditugu lau hilabetetan, zera orbaintze prozesua horren inguruan egiteko. Eraman behar ditu lau hilabetez. Gero, horren ostean, sei hilabetetek aurrera, sei hilabete eta bederatzi hilabeten artean, hau da, hizkuntza hasten denean, o balbuzeoa, egin behar dugu Osabaiko ebakuntza. Bat ala bi ebakuntzetan, bat ala bi denboretan. Zera, daukan aldearen funtzean, alde txikia badeko, separazio txikia badeko, batera dengo dugu. Osabai biguna eta gogorra, hori da. Baina normalean bitan egiten dugu, ze horretarako ebakuntza egiteko bere Osabaia bakarrik erabili aldugu. Orduan, hobeto da bitzan daten egitea, ziurrago egoteko, komplikazioak bebai burrizteko. Osabaren aldeko gaineko ebakuntza bebai izango da bi egunetako ingresoa, eta ez da oso mingarria. Elikadura, ebakuntzaren osteko elikadura, normal izango da. Horretaz gain, umea beste ume bezala izango da, orduan elikadura bebai normal izango da, lehenengo esnea, eta gero ja efortuak eta esarreko ditugu. Hilabeteak pasala, azten denean ja, pizkatitzegin euskera garatzen duanean, logopedia bebai sartu izango dugu, pizkat ikusteko nola doan hizkuntza, eta baina hori izango da pizkat geroago. Eta, sortzi o bederatzi urteen aldera, azken interbentzioa egingo dugu, hau da, enziaren, fisura albelarraren gaineko interbentzioa. Horra egiteko, injerto oso delako egin behar dugu, hau da, hankasurretik, ezurra hartu behar dugu, eta hemen jarri. Bebai, izango da, pizkat, hau da, min gehiago ematen duena, bat ez behankan. Pizkat, agresibo, ezurra hartu behar dugulako. Hau bebai, izango da, guztiak izango dira bi egunetako ingresoa, eta, plazoak, eta, gero, kontsultan egon ala, berba ingo dugu, pizkat bat sakonean, baina, gutxi gora behar dira plazoak. Espainia hiru hilabetekin, Osabaia sei bederatzi arteko plazoan, eta ja sortzi urtetik aurrera, albe ba. Galderarik edo... Ez dakit, adibidez, txupetaren erabilera, komigarria da. Debekatuta. Bi arrazoien gatik. Lehenengoa da, ze maxila o mandibularen era oitzura, pizkat moldatuko duelako, txarrerako. Alterazioak ekarri alituelako. Eta bigarrena eta garrantzitsuena, ze kendu behar izango diogu bakuntzarako. Han, zonanetan, puntuak egongo dira. Orduan, zaioztu behar dugu bere labilera horregatik. Ze gainera, kentzen badio justo egun horretan, negarrez hasiko da eta tensioa esarriko du zonanetan eta zaigu komeni bakuntzarako. Horregatik, hobeto ez jartzea. Dea, jaiotzetik, debekatuta. Eta aginak urtetan hasten direzenean, arazorik egoten dira? Ba, izan liteke. Kontrol bat egingo dugu kontsulta, baina askotan supernumerarioak, hau da, gehiegizko aginak egon daitezke, eta genesia, hau da, aginik ez egotea. Dana hori kontrolatuko dugu. Garatzen doanean, kontrolatu egingo dugu. Zi urtetik aurrera,
ortodontistekin jabetean behin kontsulta dekogu. Hau guzti hauek, hau da, aginen garapenari buruzko arazo guztiak, o zelan doan, ba, ikusteko. Eta horrela bebai, pizkat prestatzen dugu albeloaren gaineko interbentziorako. Normalian hori, sei jabete, sei urte, sei zazpi urten artean egiten dugu. Listo, ba, eskerrik asko, beste dudarik. Ez da, basagati, kusiko dugu elkar.